Osakidetza bai egie da, e, ba, ondo dagola edo nahiko ondo egon dela, baina erreferentzia nun e, hartuko deu. Ni bizkatxo bat e, nekatutan hau eta tuntuntzat e, hartuta nagola sentitzen naiz, e, esaten dugunean da inbeste aldiz, jo, hemen horrela gaude hor duna, kontu nula egongo dien, ba, berdin ditan, Andaluzian, Estremaduran edo ez dakinun. Zergatikan ez dugu ikusten nola dauden Alemanin, Zergatikan ez dugu ikusten zen eurrik hartzen ari die Europan? Nik honen aopa diet, e, espainolei, e, eta baina nik ez den nahi aie baino beto egon ikusi eta itxasontzie ondora doala. Nik nahi dut. Horretatik ikastea, ikustea gure egizarten olakoa den, zenbako beharra dauden bai osakidetzan eta bai kanpon pertsona zein duta egoteko, eta momentu honetan osakidetzak gero eta okergo da. Esateko osakidetza ondo dagola, ni bakarrikan pentsatzen dut, nola giunden eta zer zerbitzu geniukan, dula hamar urte edo gaur egun, eta okerre du. Orduan, e, osakidetza ondo da, beti referentzia jarri egin ezkeo, gu baina okergo da dagona, ba, politikari entzat, txalotzeko mukua, kudaketa, primerakua. Baina jarri egin pentsatzen, ba, ba, zenolako zeinketa dauzkagun, ba, gero eta